Duela hilabete inguru zabaldu zen Zumardiandiko nazioarteko lorategi jaialdia. Goroldikoek zenbatutako datuen arabera, jada 9.000 lagunek bisitatu dute parkea. Orain artean egin duen eguraldia kontutan hartuta, oso gustura daude arduradunak emaitza oso onak direla baieztatu dute. Bestalde, Tolosaldeaturrek eskaintzen dituen bisita gidatuetan 400 lagunek hartu dute parte, banaka naiz taldeka. Bertaratu direnen jatorria kontuan hartuz gero, gehienak Tolosa eta Tolosaldekoak izan direla azpimarratu dute. Gipuzkoako beste eskualetatik eta bereziki Donostiatik ere jende ugari bildu da. Hauez gain, Euskal Herriko beste probintzietatik ere etorri da jendea, lorategi iraunkorrak bertatik bertara ikusteko asmoz. Eta euskaldunei madrildar bisitariak, herrialde katalanekoak eta frantsesak gehitu behar zaizkie. Bisitariei lorategien inguruan galdetzean, ia denek baikorki baloratu dute Zumardiandearen berritzea eta egitasmoa bera. Honez gain, azpimarratu, zaintza zerbitzua jartzeak eragin ona izan duela. Hilabete guztian zehar ez da gora berarik izan. Gainera, bisitari gehienek oso ongi ikusten dute txakur eta bizikletei sarrera eragoztearen neurria. Amaitzeko, esan, 4 lanpostu berri sortu direla lorategi jaialdia dela eta. Beraien lana informatzea, bisita gidatuak zuzentzea, tabernako zerbitzua eskaintzea eta inguru berdeen zainketa egiteak dira. Hau, Lanbidek, Tolosako udalak eta Goroldik lankidetzan martxan jarritako programa baten barruan. Jaialdia hasi zenetik bertaratzen direnek lehiaketa batean parte hartu dezakete. Non gehien gustatzen zaien lorategia bozkatzeko aukera duten. Oraindik ere bertaratzen direnek bozkak ematen jarraitzen dute. Beraz, erabakitzeke dago nork irabaziko duen. Gainera, lorategiek bizia dute eta udaberria aurrera doan heinean itxura aldatzen ari dira, gero eta ederragoak daudelarik.